Eta hiruan jarreba. A ber, hiruan nahi. Gotzon? Sabin Iñaki. Sabin? Ganeu. Sabin Iñaki. Zein da Sabin? Hori, Sabin eta Iñaki? Beste bi? Lauan nahi? Txin zaizue? Arek ez soldo txakune zegietik. Bai. Insumizuik, aretxek gankai lehen motik hemen diberzik. Soldo kune zegiegu. Bai, soldo txaurretxoen hankai ben. Kaja zartu horretik. Baina ze urtetan? Gerra hostien? Bai. Franko soldo inez egietik. Ah, eskapa hon zien. Anai bi? Bi, bai. Bize batera joan zien? Bizek. Kontu eta kontra bat izan batzuk egin, Naparrotik. Mendiz pasetako. Da bai ordu, hori egin... Hori din nire zain dute guen. Karan nire egin ja. Bueno... Da kontra bat izan, unmeste pagote egite bezan. Baina leheniko birrikien intentuen, bihurtu izin txuri kontra handizta, bai basa. Txuri egurre hartute ero. Bai. Da. Birrikien torre zinen zera. Barrego, urten da. Hiru harnien pasau ziren, da. Eta horrek, onatorteko gero kastigo handiz eukin gabe, desertori egizien. Gero torri ziren, da. Bai, Bai. Baina urte askola, garroi bat urtero egin gero. Kapun. Eske ja uste dira parra. Eze harroa joa, bueno. Bueno, desertori. Da gero etorri zien, zenbat urte kanpo nien etorri zien? Berroi edino. Ba, berroi urte hor gautxe ibazen.